Bueno, jarriko aldeu martxan. Bai, gaur, zaki nola beliko behan, eguzkiarekin. Seioko balitz. Oso poliki dabil gaur. Uf, oso poliki dabil gaur. Problemas. Egunon, zuek rolloan eta ni hemen konektatu nahian.
Venga, ja jarri... Zegoen, aterako dira ja. Bostekoak emateko. Gaur uste sobran izango dugula. Resaldau Joanan Iraola. Bai. Zer izan da du Garmindia? Eta Matilianak? Inigo zer? Joan Iraola, Nekane... Bai, bueno, izena gutxienez, bai. A ber, hau zer da? Izango dugu. Inigo, izan bizen daukak. Ariz... San bat bita iru. Eguerdion gaur ere, landare errubi zelaitik, oraintxe bertan zeleratu dira bi taldetako jokalariak, gain justu ere, lehenbizi, Zientzias Cajasol, Sevillako taldea, urdin eta beltzez, eta orain txaloen zaparradaren artean, Hernani Errubi Klub elkartea zeleratu da. Gaur 12. jardunaldia, Espainiako ohorezko mailako txapelketako 12. jardunaldia gogoratu, azkenekoa, 11. jardunaldikoa Donostia jokatu behar izan zela, eta txikian, injustu zelaia getxolako egoera aproposik erakutsi, hemen landare errubi zelaiak, eta gaur eguzkia bete-betean ematen diguna, eta zelaia ere ongi zaindua, mantenimenduko lagunak aritu dira astean zehar zaintzen, eta orain minutu bateko isiltasuna egingo da, klubeko eta laguntzailea eta bertan zendeko jokalariaren aita zendu delako, orain dela 3-4 egun, Polaina, eta bere omenez minutu bateko isilune egingo da. Eta amaitu da isilunea, eta beraz Laster emango dio epaileak, gaurko epaileak, David Joaquin Castro epaileak, hasiera 12. jardunaldiko norgehiagoka honi zorionez, Hernani pikin bat motivatuago izango dela pentsatzen dugu, azken jardunaldiko partidan ozta irabazi egin zuelako, esan bezala anoetan, eta Barcelonaren kontrako partidan, justu epaile bera izango da gaur. David Joaquin Castro epaileak, aritu zen Donostian, eta gaur ere bera ariko da. Orain kolokatzen edo behar bezala jartzen ari dira pinganilloak edo entzungailuak, eta gogoratu Hernanik azken jokaldian, azkeneko jaurtiketan, agitarakoan, irabazi zuela 32 eta 31, beraz,
sailkapenari begira behintzat, azken postuan jarraitu arren, kontua da, garaipen bat lortu duela eta horrek berez animo eman beharko luke. Oraintxe eman du hasierako txistuka da Castro epaileak, Hernanik atera du erditik eta 15-ekok emango izkizugu hasi baino lehen kontaketan. Lehen lerroan, Javier Acosta eta Mal Sione izango dira arroinak, ezker eta eskuin, horpokatzaile azalkaria Philip Bradford, hori lehen lerroa osatzeko, bigarren lerroan Mal Sione, Emmanuel Bobo eta Michael John Mike, hirugarren lerroan 8 zenbakirekin giltza Fagu Malo, eta hegaletan David Serrano eta Pablo Aguilera. 9 zenbakiarekin Uztartze zabaltzailea edo Uztartze erdia Miguel Reina. Joko zabaltzailea 10 zenbakiarekin Javier López. Ezker hegalean Fifita, Sione Fifita, eskuin hegalean Javier Uztarroz, eta hirugarren lerroa osatzeko, lehen erdian Juan Domínguez, bigarren erdian Gaston Conor eta 15 gibeleko jokalaria Thomas Manham. Hernanik aterako du eskasa, bere 22 metroko lerroaren inguruan, eta ongi jasoa Mikel Perez jaso du bikain erdialdean, hilaratzen erdialdean gainera, zigor kolpea eragindu Hernanik. Ordezko postuetan Cajasol Ciencia Sevilla taldean, Patrick Tufafasa, Óscar Sánchez, Alejandro Ortega, Ignacio Morchón, Grayson Knapp eta Luis Vázquezekin batera Pablo Carvalho. Horiek izango dira ordezkoak. Eta horren ostika da, Hernaniren ja hirugarren partida jokatzen diharduen Lokeli Manuk, eta urrun bota du, jaurti du. Eskasa edo alboko sake, gainera Hernanien entzat izango da. Hernanien lehen lerroan, Arroinek, Ezker Arroina, Eneko Noriega bat eta Kane Shilton Todd, 3 zenbakiarekin eskuin Arroina, eta azalkaria horpokatzailea Xabat Erroizenea 2 zenbakiarekin bigarren lerroan, Tomas Laperi 4 zenbakiarekin, eta Jose Luciano Abezia 5 zenbakiarekin hirugarren lerroan, ezker hegalean David Pela 6 zenbakiarekin, eskuin hegalean Iñaki Otaegi 7 zenbakiarekin, da 8 giltza Mikel Perez. 9 zenbakiarekin Uztartze erdia, Santiago Muñoz, joko zabaltzailea Pello Perez, ezker hegalean 3 laurdenetako lerroan Igor Etxeberria Peitz eta Beñat Arizeta Gaztea, eta erdietan, lehen erdia Lokeli Manu, eta bigarren erdia Matin Collado. Eta ordezko, eta 15 zenbakiarekin gibelean Anartz Elosegi. Ordezkoak Iñaki Otxotorena, Einar Arratibel, Lander Meaza, Jon Otxotorena, Oskar Astarloa, Gorka Igartziburu, Peru Ormazabal eta Erik Goñi. Hori beraz, 15-ekoak, lehenenik jakin beharrekoak. Partida hasi dela 3 minutu pasatxo, eta momentuz, oreka, 3. minutuan ezin da bestela askotan aldea markatu, baina orain behintzat, oreka eta orain eskasa edo alboko sakea, Zientziasek jarriko du abian, hilaratzearen erdialdean jaurti dute, eta bikain nagusitu ere bai. Orain 10 metroko lerroa pasatxo, Hernaniren zelaian, Hernani defentsa egin du aurreko joko horretan, baina hala ere, Sevillak diardu, Cajasolek diardu baloiaren jabe izaten Uztartze irekia, 2.-3. fasean, eta eskuinera zabaldu dute Armailaren ingurura. Orain Fifita jaso du baloia, jokalari indartsua dudari gabe, eta hori plakatzeko, ozta, justu, baina metro batzuk egin ditu, 10 metro egin ditu Fifitak, baloiak eutsi diote Sevillarrek, ongi, Uztartze irekian, eta orain ezkerrera zabaldu, baina aurrelarekin jokatzeko hain zuzen ere, Fagu Malo jaso du baloia, orain Javier López zabaldu ezkerretara, eta handi hartu jokoak, pixkanaka
Hernaniren zego lerruraino ailegatu nahian, orain Javier Ustarrozek egin du sarrera Bortitz esango dugu, orain Arroñaren txanda da, Mail Sionek, eta ezkerrera zabaldu dute, han ezkerre galean soilik dira, bakarrik dira momentuz, orain defentsa bikaina egin du Hernanik, Errekaren aldean, Urrumean aldetik. Hain justu, Arriatzu hotelaren pankartaren parean, badakizue, gau bat, 2-3 asteburua pasatu nahi izan ezkero, Arriatzu daukagu ostatu Hernanin. Orain zigor kolpea adirazi du Castro epaileak eta oso aukera aparta dute Sevillarrek agetara jaurti eta partidako lehen 3 puntuak bereganatzeko, eskuratzeko. Esan bezala 11. jardunaldian irabazi egin zuen Hernaniren partida, gaur 12. jardunaldian badugun aukera, gauzak berdin adirazi ahal izateko emaitzari dagokionez, eskurutasunekin baldin bada ere. Lantaldea hemen ari da kontaketa egiteko, ordenagailuarekin eta errepikapenak eta ongi harrapatzeko, Juan Iraola, kamerarekin Juanjo Garmendia, partidan zehar gerta daitezken kontu guztiak filmatzeko, ordenagailuarekin ere badugu Inigo Arizkorreta eta gero webgunean argazkiak eta ikusi ahal izateko Nekane Galarza eta horrekin batera, badakizue, zelaiko mantimentoaz arduratzen direnak ere, bagarriz lan ona egin dute, azkeneko euritek ondorio utzi zituzten, baina gaur nahiko ongi agertzen da. Lehenengo 3 puntuak Cajasol Sevillak, zigor kolpea agetara jaurti eta baloieton Kein Todd. Arroine Hernanik bereganatu duen jokalaria. Eta horren ondorioz, Cajasolentzat, Sevillarrentzat izango da uztartze bildua. Cajasolen zelaiko 10 metroko lerroren inguruan. Miguel Reinak jarriko du baloia jokoan, pasabidera boteaz, pasabidean sartuz, beti ere bentajatxoa izaten dute baloia bereganatu dutenek, kasu honetan Sevillarrek beti ere aukera dutelako, aldetxo batekin pikin bat jaurtitzeko edo sartzeko pasabide horretan. Bestalde gogoratu behar dugu gaurko jardunaldiko, alegia 12. jardunaldiko partida guztiak gaur jokatuko dira, igandean. Eta betxe dira, gaurko jardunaldiko partidak Castro epaileak zigor kolpea adirazi dio Hernani, baina gogora ditzagun gaurko partida, 12. jardunaldia. Sanboiana Independiente. Entzuten duzen bezala, zalea ez da epailearen erabakiarekin. Zan bezala, Sanboi eta Independiente Satarreko taldeak 12etan hasi dute partida. Eta gainerako guztiak, kasu honetan Kolina Anpo Ordiziak Gipuzkoako taldeak, kanpon jokatuko du berriz, azkeneko jarduen irabazi ondoren partida emaitza ona lortu zuen, gaur Burgosen jokatuko du Ubu Kolina Klinik taldearen kontra 12 eta 4etan hasiko den partidan. Bestetik, 12etan Alcobendas Madrilgo taldeak eta Complutense Cisneros, beraz Madrilgoen arteko derbia. Badakizu, Hernani hemen landaren ari da jokatzen jada, 12etan hasitako partida, Cienties Cajasol Sevillako taldearen kontra. Eta azken 2 partidak, 12etan hasiko da Silverstone El Salvador, Barcelona Rugby, azken jardunaldian Hernaniren kontrako taldea Barcelona Rugby, hori 12etan, eta gauza bera 12etan orduari dagokionez, Bazko Rugby Club Santanderko taldea, Brak Quesos Entre Pinares Valladolidkoen artean. Baina, hemen Cajasol
Cajasol dihardu baloiaren jabe izaten, eta jokaldi honetan, baloia izan arren, kanpora albora atera dute, jokalari sevillarra, eta ondorioz, Hernaniren alde izango da alboko sakea edo eskasa. Beraz, momentuz, zientziaz talurretik, Zientzia Sevillako taldea utz eta 3 fifitak gauzatutako jaurtiketagarekin, eta orain eskasa Erroizeneak jarriko du jokoan Hernanirentzat. Eta hilaratzearen aurrean eskatu dute Hernaniarrek, eta baita Mikel Perezek bikain hartu ere, orain aurrelarien arteko jokoa ikusten duzen bezala. Egia esan guri eguzkiak bete-betean ematen digu aurpegian, eta batzutan zaitasuna izango ikusteko, baina jaurtiketa luzea, defentsako jaurtiketa luzea Hernanik egin duen, orain kontraerasoa edo defentsa aritzeko beste jaurtiketa bat ezker hegalean, okerrezkoa gaude Javier Ustarrozek, eta orain eskasa izango da Sevillaren zelaian, Sevilla, Cajasol Sevillaren zelaian, hain justu ere 20 metroko lerroaren parean. Aitona kafeak markatzen digun pankartaren azpian, kafe goxoak edatea gustoko dugu askok, eta honenetako bat, Aitona kafeak Hernaniren laguntzailea, ondoan dagoen beste pankartaren perfait laguntzaile ditugu pixkanaka, aipatuko izkizuegu, klubarentzat garrantzitsua direlako. Ekonomia aldetik laguntzaileak, eta orain Hernanik harrapatu du baloia, Hernanik jabetu da baloia, lurrean gainera, ongi eutsita, eta orain uztartze irekia, bigarren faseako jokaldia, hirugarren fasean, defentsa kokatuta dauka Sevilla, baina eraso ere bai, Mikel. Eta orain Pello Perez pasea egin du ezkerra aldera, erasoari ekiteko, eta orain taude arroina, talka indartsua, eta eskuinera berriro baloia Mikel Perezek luze, Pello Perez anaiak jaso, eta ozta eman ahal izan du baloia, baina azkenean, jarraitzen dute Hernaniarrek baloiaren jabe, Igor Etxeberria hor sartu da tartean, eta bikain eutsi di baloiari, irekia, hagen aurrean daude, Pello Perezek ostikatxoa, eta hor zegoen Beñat, Arizeta, ongi jaso du, eta uztartze irekian baloia ongi babestu ondoren, Castro epaileak, zeigo golpea adirazi du, Cajasol Zientziaz taldearen kontra. Baina hori, ez egal parean, baizik eta aurrez, Sevillarrek egindako zigor kolpea hagen aurrean daukate, eta pensatzen dut kasu hontan Manuk aukera aparta duela zigor kolpe hori agetaratzeko, eta lehenengo 3 puntuak, Hernaniren lehenengo 3 puntuak eskuratzeko. Gogoratuko dizugu azken jardunaldian 11. Hernanik anoeta jokatu zuena, Donostian 32 eta 31 irabazi ziola Barcelonari, baina beste emaitza batzuk ere izan ziren, eta bat El Salvador Valladolidekoa 22 eta 16 irabazi zion Bazko Santanderko taldeari. Alcomendasek etxean gaur Hernanik kontrario duen taldeari irabazi egin zion, 33 eta 13, Cajasol Zientziaz Cajasolia injustu ere. Burgosek 4 puntuko aldeaz irabazi zion Cisnerosi, 33 eta 29. Eta lehen aipatu dugun bezala, Gipuzkoako maila honetan diharduen beste taldeak, Kanpo Ordiziak, irabazi egin zuen, partida, estua izan zen, eta azkenean 30 eta 33 Ordiziaren alde, Sanboianaren kontra, Baliria Leu zelaian, eta azkenik harrigarria baldin bada ere, eta amaitzagatik esaten dugu, 35 berdindu zuten, Santanderko Independiente Rugby Klubek, eta Brak Jesus Antepinaresek, hori 11. jardunaldiak, ea 11. zer eskaintzen digun. Jaurtik eta aparta, eta aurreneko 3 puntuak Hernanirentzat Manuk egindako jaurtiketari esker, eta lortu ditu 3 puntuak partidaren 15. minutuan. Hortaz, oreka, izango genuke ikasi gauza guztietan, bai zelaiaren okupazioan, bai baloiaren jabetzan, eta momentuz,
ea horrela jarraitzen duen partidak, eta noizbait Erraniarrek bilatzen duten tarteen sego egiteko edo aketarako jaurtiketan puntu batzuk gehiago egiteko. Zetiaz Cajasolek jarri dugu jokoan, Juan Dominguezek, eta Hernaniaren zat izan da baloi hori, ongi jabetu dira, eskuinera zabaldu du Uztartze erdia Santiago Muñozek, eta handa jokoa, errek aldetik. Ikus dezagun, jarraitzen du jokoak, orain Anartzelosegi sartu da, tinko, baloi hori eutsi dute gaina, Eneko Noriegak, ezkerrera zabalduz, alegia tribunaldera, Uztartze irekia, eta berriro eskuinera, Tode Arroinak ongi utzi dio baloiari, eta ondorioz Uztartze irekia egin ahal izan dute. Ezkerrera zabaldu eskura, eta pixkanaka, ea falta lortzen dugun, edo tarterin bat egitea, Pello Perezek eskuinera, ezkerrera gobeto, Manuke luze jokatu du, eta zientziazioko Tomas Hanhamek, 15, orain Zizitak jaso du baloia, jokoan dira, eskuinaldera egalean hemen Armailaren parean, Manuk plakaje handia egin du, orain Arroinaren bitartez Malizionek jaso eta tinko sartu da, talka egin du, Uztartze bilduak Miguel Reinak ezkerrera zabaldu, eskura jokatzeko ahaleginetan dihardute Sevillarrek, orain bigarren lerrokoaren pasea ez da oso ona izan, Michael John Mikeren pasea ez da egoki izan, baina ikusten duten bezala, Castro epaileak, zigor kolpea adierazi dio Hernani, aukerrezko nago, jokoz kanpokoa adierazi dio. Hortaz, zelaiaren erdi inguruan, eta ostikada luzea, albokora, eskasera, jaurti du Gibeleko jokalaria, Tomas Hanhamek. Ikusten duzen bezala, badira atzerritar batzuk, eta bintzat deitura atzerritarra dutenak Sevillako taldean, eta guk ez dakigu oso ongi ahoskatzen dugun ingelesa baino tira, hori ez da garrantzitsua. Orain baloia Filip Bradfordrek du eskuetan, eskasa ateratzeko, 22 metroko lerroan, eta luze, ez dakigu ez dira adierazi duen, segurazki abantailarekin jaurti duela baloi hori edo, eskasera bota duela, baina errepikatu edo Uztartzea eska dezake Hernanik, eta kasu honetan berriro eskasa, baina oraingoan Hernanin alde abantailarekin jaurti duelako azalkari Bradfordrek, edo Bradford azalkariak. Orain Xabat Erroizeneak jarriko du jokoan, badakizue azkeneko partida jokatzeko, Donostian ere aritu zen, lehen Hernani aritu zen bere gazte mailetan, eta orain jokalari egokia izateagatik, lehen taldean dihardu, eta orain Mikel Perezek eskasaren Gibelean ederki jaso du baloi hori, eta horri esker jokatzeko moduan dira eskuinaldera, eta Manu berriro defentsak ostikada luze, Sevillaren zelaiaren 10 metroko lerroraino jaurti du, baina ederki jokalari indartsua da, 11 zenbaki ezkerre galekoa, Sione Fifita, metro batek egin ditu, jokalari batek kolpe bat hartu, Hernani jokalari batek, eta laguntza eskatzen diartu, baina bien bitartean, jokoak diarduan ezkerrean, pase Javier Uztarrozek pasea daikoago justukoa egin du, eta orain eten egin beharko dute jokoa, Hernani jokalari bat berdegunean kolpatuta minduta dagoelako. Esan dizuegu, transmisioaren hasieran, eguraldia aldetik eguzki aparta dugula, goxoa, temperatura ederra jokatzeko. Hemen Armailan dagoen Armail nagusian dagoen jendeak eta guk geu ere, eguzkiarekin epeltzen, pixkanaka, eta jokoa eten da. Gogoratzuko dizuegu, markagailua momentuz, eta eten egin denez jokoa, 20. minutuan
Irunako berdinketarekin jarraitzen du norgehiagokak etenalditxo honetan. Joan den eguneko partida aipatu dizugu emaitza, azken jardunaldikoa, 11. 2019 jokatutakoa, 2019ko abenduaren 15ean jokatutako norgehiagoka, 15ean Hernanik Anoeta jokatu zuen, eta guk geuk ere, beste asko bezala galdutzat ematen genuen Hernaniren garaipena, alde handi xamarrarekin ziarduelako Barcelona aurretik, baina Barcelonakoak ez dakite uste zuten Hernanik ez zuela gora egingo, baina egin zuen gora, eta nola gainera baita markagailuan aurrera hartu ere. Esan dugun bezala, naiz eta puntu batek tinkatik izan 32 eta 31. Eneko Noriegak hartu du mina, seguraski behatzen batetan, atz batetan, okertu edo ezurra pixka bat mindu egin zaio, baina seguraski, olakotan, sartu egiten da berriro, ezurra bere lekuan jartzen da atza, eta segi aurrea. Orain eskasa, Hernaniren zelaiaren 10 metroko marran, Zientziaz Cajalosolek edo Cajasol Zientziazek bikain jaso du, hilaratze orden baloia, baita 10 metro egin ere, aurrelariekin, orain Miguel Reinak jokoan jarri ditu aurrelaria berriro, 2. fasean, berriro Reinak, orain ere beste aurrelari batekin, talka gogorra egin du, defentsa ere, nola edo ala, eta hagen aurrean diardu, ensegulerrutik 10 metrora, ezkerrera zabaldu dute, Sevillarrek, eta ensaiua, osta, orain gozez, baina aukera aparta dute, pase txarra, lurrera erori da, berdegunera erori baloien, eta justo kontrolatu izan dute Sevillarrek, ezkerre galean, Urumea ibaiaren aldetik, eta ensegulerrutik hurbil dabiltza, Sevillarrak orain eskura jokatzera baikute, eta entsegua Gaston Conorrek. Tartea aurkitu du, defentsak ez du kontrarioak gelditzerik izan, eta Gaston Conorrek egin du entsegua, eta gainera hagen pare-parean edo hagen ondo-ondoan. Lehen entsegua beraz partidako lehen entsegua, Gaston Conorrek, Andaluziarrentzat, eta zer utz eta 8 markagailuan, hain justu ere, 22 garren minutua heltzen ari garenean. Lehen entsegua, nik uste dut, pikin bat geixeago defentsa gogorrago egin zezaketela Hernaniarrek, baina, tartea aurkitu du esan bezala Conorrek eta lehen entsegua. Orain, Fifita saiatuko da, erresa dauka, hagen aurrean dauka, ez du uste utxe egingo duenik, Fifitak. Eta hemen isiltasuna eskatzen da, armailean. Eta sartu du Fifitak, zigorkolpea, hortaz, utz eta 11 markagailuan, 22 minutuan garela. Lehen aipatu dizuet, Hernani Barcelona taldeko partida, pentsa 12 joan ziren atseden aldira, hain justu Igor Etxeberriak egin zuen zati amaitzen ari zela entsegua, gero berriro Barcelonak agindu zuen, akuilua agindu zuen edo akuilua mugiarazi zuen, eta 12-19 aurreratu ziren, ondoren pixkanaka 15 eta 26ko emaitza zegoela markagailuan, Elosegik gauzatutako zigorkolpea 18 eta 26, oraindik ere, zigorkolpe bat zuen asmatu Anaz Elosegik 77 minutuan, eta gainera, okerrena, 10 eta 31 aurreratu zela, Barcelona, 79 minutuan partida maitza zela 11 minutu zirela, Manuel Naranjok egin zuen esegua, baina hortik aurrera, Hernani pixka bat bizitu egin zen, eta aurrelarien enseioaren bitartez, 23 eta 31 eta 3 minutu falta ziren partida amaitzeko.
gauzaketarekin, transformaketarekin 25-11, eta gero, 80. minutuan Manuk lortu zuen agetaratzea, hagen artean sartzea eta horrekin irabaztea. Partida Hernanik, denboraldiko lehen partida. Ozta-ozta, baina gogoari eta sinesteari esker lortu zuen 32 eta 32 nagusitzea Hernanik. Momentuz jokoari, gaurko 12. jardunaldiko jokoari dagokionez, etenalditxo bat dago, epaileak asko hitz egiten ari da Igor Etxeberriarekin. Hain zuzen ere, Igor Etxeberria delako gaur kapitaina, Hernaniren kapitaina, eta erdiko marraren gainean izango da uztartze bildua. Uztartze agindua, uztartze pausatua, izen horiek denak erabil genitzake. Hain zuzen ere uztartze delako, baina ez mugitua edo ez zelaian gertatzen den jokaldi bitako da, baizik eta geratutako edo pausatutako uztartzea. Asko hitz egiten ari dira, zaki zer gertatzen den, zehazki, baina jokoa etenda da. Eta baliatuko dugu, 13. jardunaldia ere aipatu ahal izateko. Edo hobeto esanik, baliatuko dugu pixka bat. Baliatuko dugu gure paperak eta ongi baldin badauzkagu sailkapena adierazteko. Baina jokoak aurrera jarraituko duenez, kaso egingo digu horri markagailuaren parean da gainera. Markagailuak 24 minutu markatzen ditu. Eta Zientziasek jarriko du jokoan. Miguel Reina uztartze erdiak eta ongi jaso dute eraso kostikadatxoa Javier López joko zabaltzaileak, baina Igor Etxeberria Hernaniarrak hegalen parean ongi jaso du baloia eta uztartze irekia eragin du. Justu han baditugu beste laguntzaile batzuk, Biatek, teknikari dagokiona laguntzailea, Ekolan obrak eta zerbitzuak, Diario Basko egunkaria, Biator kirol jantziak, eta horren azpian hasitako jokaldia ongi jaso du Sevillarre eta Fifitarekin Erne, honek sarrera bortitzak egiten ditu, keinu egin dio pasean Gaston Konorri emango ziolakoan, baina ez, eta orain Reinak hartu du baloia, uztartze erdiak, eta ikusten dut zuen bezala, uztartze ireki eragin du, aurrelarien bidez, lehenbizi Michael John Maikek eta gero Mailsionek jaso dute baloia, uztartze ireki eragin, Reinak ezkerrera, azalkaria Philip Bradfordrek gozta eman ahal izan du, plakaje gorra jaso duelako, eta ezkerre galean dira jadanik, erasoan Sevillarrak, Ensegolerrotik, 22 metrora, horringuran, Reina berriro baloia, oza pase eman, pasea egin, eta ezkerre galean ari dira Ensegolerrotik oso hurbil, eta Ensego ere bai, ies egin da. Ezkerre galean egin du Sevilla, eta jaso Sevillak partiduko bigarren ensegua. Leicester jakingo dugu zein izan den, baina iruditzen zaigu jokaldia abiarazten dutenean erritmo pixka batekin, azkar bilatzen dutela tartea, jokalari gehiagoko egoerak,
eta horri esker, momentuz agintzen diardu Sevillako taldea. Eta ondorioz, beste 2 puntu jasotzeko aukera, agetarako jaurtiketetan, naiz eta oso ezkerrean izan, errekaldean hain justu ere, baina kontua da, pikin bat aldatz gora jarri zaiola Hernani Norvegia auka, lehenbiziko minutu hauetan, lehen zatiko horren erdia iristear dela. Okerrez gaude, Pablo Aguilerak egin duen segua. Bai? Hemen ari gea eztabaidatzen pixka bat, nik uste nuen Aguilerak egin dola 7 zenbakie, baina nonbait ezker galak egin du, Javier Uztarrozek laster argituko ditu kontua. Kontua da, enseguari esker utz eta aurreratu direla, eta orain utz eta 15, 3 eta 15 agintzen du markagailuan Cajasolek. Ensegu horri esker eta hain egalean zenez, ez du jaurtiketa gauzatu ahal izan, eta ondorioz, markagailuan 3 eta 15, 28. minutua bete denean. Orain zigor kolpea ikusi duzuen bezala alde izan du Sevillako taldeak, eta eskasera bidali du, jaurti du baloia Gibeleko jokalariak. Ondorioz, zelai erdi parean alboko sakea edo eskasa, eta injustu Cajasolen alde. Eta Philip Bradford jarriko du jokoan, esan bezala zelaiaren erdian. Zeina jokalari jarri ditu talde bakoitzak hilaratzean, eta orain Bradfordek atzealdean Gibelera saiatu da baloia lapurtzen Mikel Perez, hasiera batean pikin bat bai, baina jarraitu dute baloiaren jabe izaten Cajasolek, gainera epaileak adierazi du aurrera pasa egin duela Hernani, beraz, abantaila lega aplikatu du, eta han ezkerraldean markagailuaren parean dihardute Sevillarrek eskuko jokoan, defentsa gogorra izan da oraingontan, Hernanik erakutsi duena, eta baita baloiaren jabe egin ere, eta gainera markatzen ari da epailea, zigor kolpea Hernaniren alde. Ea saltza horretan, gatazkatxo horretan, zer gertatzen den. Azkenean, azkenean zer adierazten epaileak. Eta azkenean Castro epaileak hitz egingo du Marrazainarekin. Ez dakigu David Valdez den, edo eta lehen esan dizugu, sailkapena emango dizugula, tarte batean, etenaldi batean, lehenbizi gogoratu, Zientziak Cajasol Sevillako taldea 8. postuan dela, 20 punturekin, 11 partidatik 4 irabazi, berdindu gabe, eta 7 galduta. 12. postuan azkena, Hernani da, 11 partidetatik 1 irabazi, 10 galdu, eta 7 punturekin beraz, Hernani eta Sevillaren artean, 13 puntuko aldea da, eta orain epaileak Castro uste dute zigor kolpea adierazi diola Hernaniri,
Eta gainera jokalari bat egotzi du 10 minuturako. Oker ezpa gaude, kanpora bota duena Juan Domínguez izan da. 10 minutuz beraz, freskatzeko aukera izango du Juan Domínguez lehen erdiak. Hortaz, jokalari bat gehiago dira Hernaniarrak, eta hori ea baliatzeko ahalmenik baduen taldeak, Hernani taldeak. Momentuz, zigo kolpe jaurtiketan. Manuk urrun jaurti du, ensegol errotik 10 metrora gutxi asko, hor non bait. Eta gainera, eskasa alde izango dute, ea aukerari duten Hernaniarrek partidiko lehen segua lortzeko goratu. Sevilak bi sego indituela dagoeneko. Lehen zatia oraindik amaitza dela Zientzias Cajasolek 2 sego inditu eta markagailuan aurretik da 3-15. Bikain hartu dute baloia erdialdean Hernaniarrek, uzartzea irekia orain eragin dute eta hortik ea nola ateratzen den baloia. Eskuinera lazkerrea, aurrelari jokatzeko aukera duten sego lerrotik 2 metrora. Pentsatzen dugu tartea egiten saiatuko direla aurrelariak, hori da. Eta keinu bat edo beste egin ondoren, baloiak Hernaniarren esku jarraitzen du, uzartze irekien eskuinaldean, errekaldetik. Ea aukerari duten aurrelariek zulo hori irekitzeko edo metro batzuk egiteko 3 laurdenetako lerroak eskura jokatu. Baina eskuinera jokatzea erabaki dute aurrelariekin. Han berez ensegua. Hemendik zail izan dugu ikusta, baina ensegua egin du Hernanik. Ensegua egin du Hernanik. Eta ondorioz, huts eta 15 baldin baziren orain dela minutu pare bat, orain enseguarekin 8 eta 15. Aurretik, hala ere, Zientzias aurretik. Lehendik 3 eta 15 ziren, orain enseguarekin, Hernanik hurbildu egin da, 7 puntura, 8 eta 15. Oraingoz ez dakigu nork egin duen ensegua. Baina lehenengo bintzat egina dute Hernaniarrek. Eta orain jaurtiketan aukera 2 puntu gehiago, 2 tanto gehiago eskuratzeko. Ez dauka bate erresa, jaurtiketa errekaldean delako, alboko marratik hurbil. Baina Manuk badu indarra handik ailegatzeko gutxinez agetaraino, eta ea sartzeri baduen lokel Manu jokalariak, erdiak, bai, gora bai. Baina ez da hagen artean sartu. Beraz, huts eta 15, 8 eta 15, hanka sartzen ari gara, markagailuarekin, baina 8 eta 15 aurretik Cajasol Zientzias taldea. Hernaniarrek aurretik agetako jaurtiketan lortu dituzte 3 puntuak, eta orain 8 enseguarekin, baina ezin hagen artean sartu edo pasarazi Manuk baloia. Igor Etxeberria metro asko egin ditu baloiarekin. Jokalari eskarmentu handiko jokalaria, naita ezkoa gibeleko lerroan. Orain Pello Perezek jaurti du baloia, zangoz, harrapatzeko moduan. Eta traba egin diola eskatzen duen zaleak, baina segun lerroaren inguruan dabiltza Hernaniarrak. Defensako jaurtiketa horrenagatik. Eta Hernaniaren alde izango da, hain justu ere,
baloia oraingoan. Defentsatik ongi itzen dira, Zangoz jokatuz Lehenbizi Pello Perez eta gero, baloia hurbildu araziz Ensego lerrura, eta han orain, Uztartze bildua izango da, Ensego lerrutik 8-10 metrora Hernaniren alde, eta baloia gainera Hernanik jarriko du jokoan Santiago Muñozek, eta pentsatzen dugu aurrelarien bitartez metroren bat egiteko asuma izango dutela Hernaniarrek, eta gero errekaldera zabaldu eskura, baina ikus dezagun hori da, zortziak, Mikel Perezek primeran eman dio baloia Muñozi, orain Beñat Arizeta jaso du baloia, baina ongi geratu dute, eta butzaka Albora. Alboko sake izango da, eta orain Cajasol Zientziasek jokatu nahi zuen bizi-bizi, baina epaileak zerbait hitz egin du Marrazainarekin, eta Sevillarrek jarriko dute jokoan Alboan. Ikusi dugu Fifita pitin bat aserretu dela, baina gauza bere lekuan jarri, eta eskasa izango da Cajasol Zientzia Sevillaren alde. Zalea upatzen Hernaniko taldea, bikain jaso du baloia Michael John Maikek, eta baita metro batzuk egin ere, aurrelarien bitartez Sevillarrek, defentsaria ona izan da Hernaniren, hala ere, Uztartze erdiak, Reinak, urrundu egin du baloia, eta Albora atera baloia ondorioz, Hernanik jarriko du jokoan baloia Xabate Erroizeneak, zelaiaren erditik eta 10 metroko erdian hor non bait, Hernaniren alde jaurtik eta edo sakea. Jokalari guztiak jarri dituzte bitaldeek, Zazpina alegia hilaratzean, Erroizeneak ea zer eskatu duten, ze jokaldi, segurazki, gaizki xamar, oker xamar atera du Xabatek, eta ondorioz, baloiaren jabe Cajasol Zientzias. Antzen giltza, Fagu Maloi, eta ezkerraldea zabalduz, baloia eskura jokatuz, orain Uztartze erdia, pentsatzen dugu, ez. Castro epailea zigor kolpea adierazi dio Hernaniri. Azalpenak ematen diardu. Hain justu ere, Lehenbizi Pello Perezek epaileak Castori, eta gero Igor Etxeberria, Lehenbizi Matxin Mujikari, Matxin Kolladori, eta gero Igor Etxeberriari, baina kontua kontu, Cajasol Zientziasek jarriko du baloia jokoan, eta Zangoz Alboko sakera. Pentsatzen dute zigor kolpea Matxin Kolladori adierazi diola epaileak, eta gero kapitainarekin, Igor Etxeberriarekin, bospasei hitz egin ditu epaileak. Lehen zatia amaitzear da, 29 minutu bete dira, eta uste dugu, azken jokaldiaren aurrean gaudela. Bikain jaso du Pablo Aguilerak, baloia, Uztartze laxoa osatu dute, Zientziasek agintzen du metro batzuk eginez, jarraitzen dute urdinek baloiaren jabe izaten, eta pentsatzen dut Laster eskuinera zabalduko dutela eskuko jokoa egiteko, eta hemen Fifita Marmailaren aldean dago, baina ez, jarraitzen dute, Sevillarrek aurreko jokoan, aurrelarien jokoan, eta baita baloia eraman ere, metro asko egiten ari dira aurrelarien bitartez, eta baita ere talka zuloa bilatu, eta orain zabaldu ingo Reina, baina berriro jokalari Malsionerekin, jokatu du Arrainarekin, Reina jaso du baloia lurretik, eta orain talka handia egin dut, eskuinera zabaldu du, Fifita jasoko du, eta Beñat saiatu arren, pasa egin dio Gibeleko jokalariari, eta
Fifitaren jokaldi hori eta pase horrek eman dio ensegua. Thomas Hanhamek egin du ensegua. Thomas Hanhamek egin du. Hain justu, lehen zati amaitzear dela, lehen metro asko egin aurrelariek, baloia arrainak ireki eskuinera, eta azkenean Fifitak eskuinaldean egin duen sarreraren ondoren pasea egin dio Thomas Hanhami eta honek taldearen 3. entsegua. Momentuz 8:20. Eta baina aukera parte dauka Fifitak, berak, hortik eta egiteko. Ez da zaila. Eta 3. entseguen ondoren, 2. zatian, lan egin beharko du erranik, markagailuan pixkat hurbiltzeko. Fifitak 8:20 markagailuratu du Fifitak. Orain esan bezala atsedena, justo atsedena aldo horretik egin duen segua. 8:22 aurretik Cajasol Zientziaz. Pixkanaka jokoan jabetu eginda. Hernanik segua egin ondoren eta azkenean 8:22 3. ensaioa eginda Sevillarrek. Ondorioz jokoari eta baloiaren posileak ez pikima gixeago izan da Zientziaz Cajasol, baina ez dago hemen gauza erabat erabakita. Momentuz, gure partetik hauxe, markagailua errepikatuz.
Ederki hemen gaituzue berriro landare arrunbi zelaian, eguzkitsu eguraldia, bete-bete jotzen du landaren, belarra badu zelaiak gaur, eta epailea bigarren zatien hasiera eman dio, hain justu ere. Gibeleko jokalaria jarri du jokoan, Thomas Hanham. Thomas Hanham, hain zuzen ere, Sevillarrek dituzten atzerritarretako bat, Zelanda berritarra. Hanham. Eta jaso ondoren baloia Gipuzkoarrek, Hernaniarrek, Castro epaileak uztartze bildua adierazi du, Leicester batean jokoan jarriko dutena. Gero lehen aipatu dituzu klubak dituen laguntzaile batzuk, adarra ere hornigarriak, hemen bertan zelaitik oso hurbil den enpresa, Loire Gestamp lantegia ere laguntzailea du Hernanik, aspaldi gainera, Sarelan esiak eta ateak, enpresa beste batzuen artean laguntzaile Hernanik dituena. Eta jaso urtintiaz baloiaren jabe, eta orain bigarren lerroko handiarekin, Mikael Jon Mikek egin du lehen talka, eskerretara zabalduta Hanhamek, orain jarraitzen dute aurrelariek jokoari jarraipena ematen, zula bilatu nahian, Reinak Arroinari, Sione Arroinari, Sione Tongatarra da, berriro eskuinera zabaldute kasu honetan 15 emakia Hanhamek, Hernani ari da saiatzen defensa egiten, baina ondorioz gainera zigor kolpea alde lortu dute plakajearen kolpea, zigor kolpea egin du Zientziako jaso zigor jokalariak. Esan dizuegu, lehen hasieran, partiden hasieran, deiturengatik atzerritar desente dituela Sevillako taldeak, ez dakigu horietenak mantentzeko adina diru baduen, Cajasole, baina baten bat segurazki, sos batzuk jasoko ditu. Orain Fifitak urrundu du defentsako jokoa eginez, Pello Perez, Manu 5 sartu da, baloiari ederki utzi dio, uzartze irekia, eta ezkerrera zabaltzen ari dira Mikel Perezi, lurrera hori zaio, berdeunera hori zaio, eta bikain aprobetxatu dute Sevillarrek baloiaren jabe egiteko Aguilerak eskuinera zabalduko du, eta orain Gibeleko Thomas Hanhamek ostikadatxoa, baina bikain jaso du Batin Collado ostikada eman ere bai, pena. Ongi erori zaio Javier Estarrozi, baina plakatu du bai, berak bikain bakien izara Batin Collado, eta kontrolik gabe zegoenean baloia, Fifita jaso du lurretik, orain Hanham sartu da 5, talka eginez, zula bilatu nahian, aurrera pasea izango da, baina abantaila lege utzi du epaileak, eta Pello Perezek ostikadatxoa jodu, baina osta baldin bada ere, ongi heldu da Carvalho jokalaria, baina ala ere, baloiari eusteagatik ilegalki, Alfentiasek, orain Igor Etxeberri baloia eskatu du eskuinean, eta jaso ere egin dezake. Jaso du, baita ensailu ere. Ez da urbildu, ez da llegatu. Ez da llegatu Igor Etxeberri baloi hori jaso ondoren. Orain uztartze irekia. Uztartze irekia bentaja daukate. Sartzen tartea egiten saiatu dira Hernaniarrak eta jarraitzen duten segulerotik hurbil. Baina pasa ez da ongi atera, Batin Collado jaso du lurrean, eta baloi ongi eutsi ondoren, ea zer jokatzen dugun, Pello Perezek ostikadatxoa, albora, eta ez da izan da, Zegoa izan da, Batin Collado gehiagak ostikadatxoa, azkenean bai, osta baina, ongi harrapatu du baloia, eta Hernaniren bigarren segua, 12 eta 22, Etxeberriak kolpe hartu du, aurreko jokaldi horretan, baina eskuinetik ezkerrera
erabili dute baloia hernaniarrek, eta ostikatxoa eman ondoren Pello Perezek, han ezker banderatxoaren inguruan, oker ezpa gaude, Hernaniarren igirugarren enseguan markagailuratu dut, eta orain jautik eta baino oso alboan da, Urumea ibaiaren inguruan, han ere baditu Hernanik laguntzaile pare bat, Lizarra kanpinak, Spora ingurumen zerbitzuak, Rosaki errefraktarioak eta Big Mat Arizeta eraikuntzarako materiala lantegia. Baina ikus ezagun, Manu zer egiteko gauza den, ezker alboko marrarenan ondoan, baina 20 metroko esparro horretatik, oraintxe doa jaurtitzera, ailegatu bai, egingo da segurazki, ez da ailegatu. Gorantz ikusi dugu baloia, baina ez du lortu jaurtiketa gauzatzea. 12 eta 13 aukera ematen dute, oraindik ere lana eginezkero, erasori ekinezkero, markaiore buelta emateko. Hanhamek jarri du jokoan erditik, Gibelen ondo jaso dugu, ondo jaso dute Hernaniarrek, eskura zabaldu, orain tartea egiten saiatu da Pello Perez, baina ongi heldu diote behar bada lepoaldetik, orain Manuk ere zangoz urrundu, baloia defentsatik Fifita jasoko du, eta baita jaurtiketaz baloian ostikatuz, erantzun ere berriro Manu, eta honek ere ostikoz joko du segurazki, eta orain atzealdean handago kokatuta Gibeleko, hirugarren lerroko Gibelekoa, giltza Maloik jaso du, Maloi samoarrak jaso du hasiera baten, orain uztartze irekia, eta epaileak zigorkopea izan dela esan du, adierazi du, eta beraz, Sevillarrek jarriko dute jokoan partidari jarraia emateko jokaldian. Sevillarren epailea entrenatzailea tinko hori da, oihukatzen, aurrera egin behar dela, eta entrenatzailea Manuel Mazo, Sevilla taldeko entrenatzailea dena. Urrundu dute desente Sevillarrek, alboko sakeraino, eta Hernanirren esparruan, 20 metroko lerroa eta 10 metroko lerroaren tartean, aterako dute, jarriko dute jokoan eskosaren bitartez, Sevillarrek launa jokalari hilaratuta, eta bigarren lerroko bosten baki aurreraino joan da, Michael John Mike, eta biken jaso du baloi hori. Ondorioz, eskura jokatzeko aukera Sevillarrek eta baita jokatu ere, Garson Connor Irlandarrak jaso du hasiera batean, bigarren erdiak, 13 zenbakiak, baloiari ongi utzi dute, orain Arroñaren lana, Malzione Tongatarra, baina David Pela zortzen defentsa egiteko, beste batzuekin batera, eta azkenean eskasa alboko sakea, Hernanien alde, Xabat Erroizenean jarriko duena jokoan. Eta ikusten dugunez, jokalari kopurari dagokionez, talde bakoitzak launa jarriko ditu, arrela agindu delako Hernanik, beraz lau jokalariko hilaratzea. Xabat Erroizeneak
Pentsatzen du erdialdera jaurtiko duela, hori da. Han bikain jaso du baloia Mikel Perezek, eta orain, ondoren, eskura jokatzeko aukera. Baina Pello Perezek ezkerrera zabaldu du, eta han ezkerre galdean, Beñatariz eta baina Carballo ongi defenditu du. Carballo gogoratu, ordezkoa zela, beraz, Sevillak induen aldaketako bat da Carballo. Baloia jartzeko modua eskasa izango da oraingoan, alboko sakea alegia, eta Sevillarre, baina kontrolik gabe ibili da momentu batean baloia, azkenean jaso du, okerrez bagaude Giltzak, Maloik, eta orain ezkerrera zabalduta, sarrera bikaina egin du Gaston Connor Irlandarrak, Fifita baloia jaso, eta ensegu lerroraino ailegatu dira, baina oraindik pausatu gabe baloia, eta epaileak adierazia du zigor kolpea, beraz, horixe da adierazi duena, agindu duena. Partida ona egiten ari da Fifita egala. Eta momentuz behintzat agintzen Cajasol Zientzia Sevillako taldea. Orain uztartze bildua. Seguro eskatuko dute, Zientziarre ez dakit, seguro. Eta 10 minuturako Xabat Erroizenea kanpora. Hain justu. Amabigarren minutua betetzear dela. Hernanik lehendik zaitasuna balin baditu, orain bat gutxiago aurrean, Hernan ibili beharko du. Eta baloia jokoan, Philip Bradford jarriko du, Bradford Australiarrak. Bradford Australia primeran aurrean, hilaratzean, eta baita ensegua baloia irabazi duena berak. Hain justu ere, Mikael Jon Niket. Beraz, taldearen laugarren ensegua. Baloia eskasan irabazi, eta berak duen gorpuzkera handi horrekin. Zine egin du? Bosta besta. Behiratu. Hortaz markagailuan zulo egiten, eta lehen esan dugun bezala, Mikek bostak egin du, bigarren lerroak egin segua, baloia ederki jaso, eta berak duen esan dugun bezala gorpuzkera horrekin, metro eta 80, 114 kilo ditu, gutxienez denboraldi hasieran. Gero igual gitzen du da pixka bat, edo denboraldi hasieran, pentsa zegelako gorpuzkera, Bradford Australiarrak. Eta baita gauzatu ere Fifitak. Baita Fifitak kompleto. Bai, nekane, kompleto. Zomak eta beraz, markagailuan. Amairu eta 29. Eta orain ere, primeran jaso dute gibelean 20 metroko lerroren esparru horretan, baloia bikain jaso du 3. lerroko Giltzak, Maloik, eta orain gauza bera egingo du Mikel Perezek, Hernaniko jokalaria, Giltzak, beraz, Giltzatik, Giltzaren gana, baloia, eta Mikel egozta ozta eutxi, eta lapurtu egin dio. Baina, ziogo kolpea, hasiera batean, Ustarrozek baloia lapurtu dio, baina Ustarrozi berari adierazi dio, ikusi duzen bezala epailaren keinuetan, ez askatzeagatik, plakaje egin ondoren,
ez askatzeagatik edo plagajeko zigor kolpea. Eta orain aukera du Manuk kanpora botatzeko, albora botatzeko, eta han biltzeko pixka bat entzegolerrotik, hori da. Oso gertu, entzegolerrotik 5-7 metrora. 13:29, eta ja 14 garrai minutuan egindako entsegu, 14 garrai minutuan egindako entsegu horrek, aldea desente zabaldu du horrekin, baina, bueno, ikus dezagun. Orain eskasa, Hernaniarrek jarriko dute jokoan, Iñaki Otxotorrena ere ikusten dugu zelairatu dela, Iñaki Otxotorrena Hernaniarra, Otxotorrena Tarren anaietako bat. Eta eskasa erdialdera, gibele atzera, David Hernandez jaso du hasiera batean, baina gero galdu egin dute, Mikel Perezek jarri du jokoan hori, badakizue, Xabat Erroizen azalkaria kanpoan dela, 10 minutu egotzita, eta ondorioz Mikel Perezek aurti du baloia, orain Muñozek eskuinera, Pello Perezek ostikadatxoa, aukera zeukan baloia harrapatzeko lurretik, eta ensegu saiakera egiteko, baina ez baloia ez dago ongi kontrolatu izan, eta ondorioz, uztartze bildua adierazi du. Uztartze bildua esan dugun bezala, eta Hernanin zeliaretu beste jokalari bateko ere, Erik Inigo izan da. Pentsa, ni Otxotorrena Tarrak aipatu ditut, baina lehen sartu dena ez da izan Iñaki, Jon baizik, eta orain Iñaki sartu da, beraz Otxotorrena bi anaiak zelaian ditugu, orain sartu dena Iñaki, gazteagoa, eta lehen sartu dena Jon Otxotorrena. Egia esan, batzutan biztak zera egiten digu, okerra egiten digu, eta antzekotasuna dutenez bian nahi, erori zaio Erik Inigori baloia, eta alboko zakera. Jokoan jarri nahi zuen Connorrek, jokoan jarri nahi zuen berehala bisi Connor Irlandarra, baina ez azkenean, pausatu, lasaitu, eskase irabazi ondoren, Sevillarra tira jokoan eskuinera zabalduz, eta aurrelain arteko norgeiagokan, uztartze irekia eragin du kasu honetan Maloi Samoarrak, eta orain jarraitzen dute baloiaren jabe izaten Andaluziarrek, eta bigarren zatian zelairatu den jokalaria Ignacio Mortxon, Espainiarrak aurki du, eta orain berriro baloia Sevillarren eskuetan, sarrera paketa bikaina egin du Zientziaren galekoak, hain justu ere Javier Uztarrozek, uztartze irekia egin ondoren Bobo jaso du baloia, eutsi dio, eta eskuin galera jokatzen ari da, eta baiten zego aparta egin ere Sevillarrek bere burua lurrera boteaz. Azken jokaldian lortu du Sevillak, jaso Zientzia Sevillak ensegu hori. Zein izan da?
errepikapena ikusten ari zarete, eskuinera zabaldu dutela hegalera, eta han ensegua, ja ensegu desente dira, 5. ensegua, eta markagailuan 13 eta 34. 20. minutua bete dela, eskuin hegaletik jokaldi ona egin ondoren, Sevillak eta Jasolek, lortu dute 5. ensegua. Eta 13 eta 34, aurretik alde handi xamarra eginik Sevillarra. Eta Fifitak gauzatu duen transformaketa horrekin 13 eta 36. Ea ba, jokoak jarraituko du, partida bukatu arte, zangoz oso urrun Sevillarrek, defentsan, 15 zenbakiak Thomas Hanhamek, baloia jaso bai Erraniarrek gibelean eta ongi utzi, ezkerraldean markagailuaren parean, aurrelarien bitartez iriki nahi dute zuloa Erraniarrek, orain ere berriro Mikel Perezek, eta orain eskuinera zabaldu, Eneko Noriegak eta eskuinera Pello Perezek, hemen Manu dago, geratzea erabaki du, zerbait zaintiratu bat izan duela uste dugu, lesio bat eta hori bai dela tamalgarria, segurazki utzi beharko duelako zelaia Manu bigarren lehen erdiak. Bai, esatu dugu, momentu batez jokaldia egiteko ere duela, baina ez eta aldaketa eskatzen ari da. Giarretako mina izango da, lesio izango da, berak eskatu du aldatzea, eta beraz, kontu zibili beharreko lesioa izango da hori. Lesio muskularra, batzuetan kosta egiten dira olako lesioak gainditzea. Errani jarraitzen du baloiaren jabe errekaldetik, defentsa ere aparta, Sevillarrek, Eneko Noriegak, Todd Arroñak, baloia jasoina talka egin duenean ongi defenditu dute, askatzeko egin du paileak, eta saiatzen ari dira, Hernaniarrak zurotxo bat egiten. Eta orain ies egin du, Erranik entzegu egingo du, ies egin du, Peñataritz eta Gaztea. Eta gainera, jotu bat jaso du, irregularki. Peñataritzetak egin du Hernaniarren enseilua. Ezker hegaletik sartuta, korrika bi aldi bizia egin du. Eta ondorioz, 18-26 urbildu da pixka bat Errani, bigarren zatiko 23. minutuan. Korrikaldia handi egin du Peñatek, Gaztea da, orain dela gutxi hasi dena maila nagusian, baina aukerak eman ezkero, Peñat Gazteak aukerak horiek baliatzen ikasiko du, pixkanaka. Ea orain, jauzik eta anarte losegik, eta agean jodu, bai sorte txarra. Hau marka. Kontua da, 18 eta 36 jarraitzen duela markagailuak. Naiz eta, Erranik bi ensegu egin, Sevillarrek Cajasol Zientziasek 5 ensegu egin ditu. Eta, 24 minutua bete ondoren, oraindik 20 minutu geratzen dira, bigarren zatia amaitzeko. Eneko Noriegak zelaia utziko du, aldaketa beraz freskotasuna lortzeko,
eta sartu direnak Lander Meaza eta Einar Arratibel. Eta Tod ere, Tod Arroinak ere, zelaia utzi du. Eta Mikel Perezek ere zelaia utziko du, eta Oskar Estarloa sartu da. Aurrean freskotasun pixka bat, lortu nahi du Patrifori hori entrenatzaileak. Gogoratu, 12. minutuan Txabatorro izena kaleratu dela epaileak 10 minuturako. Baina, ja sartzeko aukera izan du, baina aldaketak direla medio, Einar Arratibel uste dut izango dela azalkaria. Erik Goñi baloiaren jabe, ongi eutsi dio, aurrelarien borroka. 10 metroko lerroraino heldu dira bultzaka. Orain Muñozek jasoko du baloia berdegunetik, segurazki. Uztatze irekia ondoren, eta aurrera pasea, itzin pasea Hernanik egin duena. Eta Cajasolen alde izango da. Ea nola berrantolatu den uztartzea. Hain justu lehen lerroan Lander Meaza eskuin Arroina, bi azalkaria Iñaki Otxotorena, eta ezkerregalean Einar Arratibel. Jon Otxotorena 3. lerroko eskuineko jokalari izango da. Eta orain baloia jartzen Ignacio Martxon saiatuko da pasabidean, uztartze bildu horretan. Oker ez bagaude Hernaniren lehen insegua Anartzelosik egin du, Inigo? Anartzelosik egin du lehen insegua Hernaniarena? Han ezkerrean egin dutena. Ez daukagu oraindik garbi. Bon, lasai. Egingo dugu. Cajasol Zientziaz erasoan, zelai erdiko 10 metroko lerroan, bikain sartu da, Thomas Haham, eta orain baloiaren jabi egin nahi dute Hernaniarrek, eta baita baloia lapurture, Muñozek ezkerrera, Pello Perez, pase luzea, Beñatarizetak, ezkerrean Anartzelosegi sartu da, eta zelai erdiraino ailegatu dira, eskuko jokoan, beste enzigu bat eskatzen dute Hernaniko zale, baina kasu honetan epaileak oker ez bagaude uztartze bildua edo zigorkolpea, ez dakit, hitz egiten ari da Sevillarrekin, ez, uztartze bildua. Azkenean, aurrera pase egin baitu Hernanik, aitzin pasea, eta Cajasol Zientziazek jarriko du jokuan, bigarren zatian zelairatu den Mortxoni Ignacio gain justu ere. Guztira beraz, gaurko 15-ko, hasierako 15-koan, 7-8 jokalari dituz Cajasol Zientziazek atzerritarrak. Defensako zangoa, presioa urruntzeko, ongi jaso deri Goñi, baina orain bi jokalari zituen aurrean, Gaston Conor Irlandarra, horietako bat, eta Fifita ere, orain baita bigarren zatian zelairatu den Grayson Knapp ere, eta azkenean, eutxeal izan ditu Hernaniarren baloiari, ezkerregalean errekaren aldiz, eta gaina zigor-kolpea eragin dute, azkar jokatu duena Iñaki Otxotorenak, metro batzuk irabazi ditu, baloiaren jabe, Hernani, zigor-kolpea dirazi du, baina utzi egin dio jokatzen, abantaila legeagatik, eta orain bai, orain ere, zigor-kolpea baino aurrekoa dirazi du, beraz, bi zigor-kolpe jarraian, beraz, lehenengoa dirazi du, han egin den lekuan, eta kontuz, epaia hitz egiten ari delako, 3. lerroko Pablo Aguilera Andaluziarrarekin. Ea, ze ondorio duen txartel horia,
Agilerak txartel horia aurrean beraz, bat gehiago Hernani momentu, orain. Orain bai, ea ba, egia den, zaleak eskatzen duena. Pena izan da, Anartz Eloseik asmatu ez izana transformaketa agian joduelako, horrek 30-36ko jarriko zukeelako, baina ez dela gertatu. Beraz, aurrera jarraitu behar, aukera sortuz eta ensaioren bat egiteko gehiago. Zaleak armaia bete du eta bestaldean ere, errekaldean ere jende desente bildu da, beraz, sarrera politia gaur partia honek duena. Erdialdera, Mikel Perezek baloia jaso du erdialdean, eskasa horretan, orain Uzartze Laxoan bultzaka, 5 metro geratzen zaizki Hernaniarren segul erroraino heltzeko, 5-8 metro, David Hernández 5 da, eta orain eskura zabaldu dute, Pello Perezek eskenera, eta insegua izan daiteke, epailea zer, esan du ez golpea. Hala ere, ez zela llegatu ensaigo egitera, baina kolpea adierazi dio, eta zigu kolpea Hernanik erresa duan, jokaldi polit bat egiteko. Errez esan nahi dugu, metro gutxi geratzen zaizkiolako, ensaigo lerruraino. Albora jaurtitzea erabaki dute Hernaniarrek, eskasera eta han ea antolatu eskasa zenbat jokalerirekin. Entrenamentutan, sarritan landutako jokaldia. Eta Lander mehaza jarriko, Landerrek ez, neki txokorenak. Suposatzen da aurrera Oskar Estarloarekin. Eta orain zigur kolpea dirazi du, horrelari jokatzen jarraitzen dute, zuloa egin nahian, talkaren bitartez, Uzartze irekia, eta zigur kolpea berriro, segidan bigarrena, Hernaniren kontra. Hernaniren kontra dirazi du epaileak, hor, baloia zeukatela eskuetan, nola baiteko pausotxo batzuk emateagatik lurrean, eta horrek eragin du, esan bezala. Pena, hurbil zeuden ensego lerrutik, eta pena izan da, jokaldi horretan zigur kolpe egin izana. Baloia Hernaniren jabe orain, eta Uzartze ireki arriskutsua izan daiteke ezkerrera zabaldu, han baloia jaso eta bikain, kasi ensego lerruraino, heldu dira Hernaniarrak. Baloiari eutxala ere, Uzartze Laxoan, orain Uzartze irekia bihurtu da, eta zigur kolpe alde. Zigur kolpe Hernaniren alde. Ikusiko dugu zerra dirazi duen. Gogoratu, Sevillarra jokalari bat gutxiarekin direla. Alboti sartzeagatik ulertu diogu epaileari. Defentsa horretan alboti sartzeagatik. Eta gogoratu lehen esan dugun bezala, Pablo Aguilera kanpoan dela. Beraz, Hernaniarra bat gehiago dira aurrean. Aukera hagen aurrez aurre dira, jokaldian, eskura jokatuz, aurrelariak orain. Eta nola edo ala zabaldu, ezkerrera eskuz, Pello Perezek berriro bera jaso du, lurretik kontrolatu gabeko baloi hori, ongi eutsi dio baloiari, eta orain aurrelarien bitartez, metro bat edo beste egiteko asmoarekin dihardute Hernaniarrek. Orain Muñozek zabalduko du baloia, Mikel Perez hortzen zai, Uzartze ireke eragin du, eta Muñozek ezkerrera zabalduko delakoan gaude, hori da. Eskura jarraitzen dute, eskura entzio egiteko aukera, baina ez zina llegatu. Hau marka gero, aurrelarien talkak, zuloa bilatu nahi dute, eta egin albaldin bada, baina
Baloia kontrolik gabe diardu, erreniarrak eusartzela xoan bultzaka, baloia berdegunera sartzen saiatu bai, baina oraindik ez da llegatu. Joni Etxekorenak eta jokaldia eskura eta baita bikain hartude. Baita bikain hartude, Pello Perezen segua. Ezaki zergatik, baina iruditzen zait, anoetan gertatu zen antzeko bat gerta ote daitekeen, ze 23 eta 36 jarri dira, eta oraindik, badira 6-7 minutu. Hain justu, 35 minutuan egin du Pello Perezek, indarrez taldearen laugarrenen segua. Eta jaurtiketa anartzen, lehen agian jodu, orain agaren ezkerretik. Beraz, bigarren segua egin ondoren, bigarren zatiaren hasieran, orain taldearen laugarren entsegua. Taldearen laugarren entsegua, Pello Perezek eta baloia joko jarri gaute Sevillarrek. Urrun, zangoz, bikain harrabatu du Oskar Estarloak eta talka egingo du Oskarrek, veteranoak. Jamek jaurtitako baloi hori, Pello Perez eskura. Ezkerrera Beñatariz eta erreka aldera. Jarraitzen du baloiaren jabe. Zelai erdiek gainditu dute erraniarrek eta orain berriro eskura zabaldu. Beñatariz eta sartu da berriro tinko. Uztartze irekia. Pello Perezek eskura. Lander Meazari pase komprometitu egin, baina Lander jaso du. Eta orain uztartze irekia, berriro eskura. Pello Perez hor, barrura. Matin Collado gerekin jokatuz. Zelai erdian ala ere, Iñaki Otxotorrena baloiari eutsi dio, baita lorretik altxa ere. Muñozek eskuinera zabalduko du, Pello Perezek. Mikel Perez anaiari eman baloia, orain Erik Goñikek jaso du, baina plakatu dute. Baloia ongi eutsi du. Eta Muñozek berriro ezkerrera ez dakizen bagarren fasean, Pello Perezek. Anartzelosegi plakatu dute. Lander Meazak nola edo alda, gorputza jarri izan du baloia babesteko, Beñatarizetari defentsa aparta egin diote, eta zer adierazi du epaileak, lasai geratzeko. Eta etenaldi horretan, aitzin pasea, aurrera pasea adierazi diote, kontra Sevillarrei. Ondorioz, errani jarriko du jokoan, ea egin dituen aldaketa guzti horiek freskotasun eragiten dioten taldeari, erran iria izuten ere. Ea lortzen duten hori irabaztea, bien bitartean Sevillak bigarren, beste aldaketa bat egin du, Luis Vázquez sartu da, zera iratu da. Luis Vázquez zela iratu da. Eta ez dugu esan, baina Peru Ormazabal ere, bigarren zatian zelairatu da. Ezkerri galean kokatu du Hernaniko entrenatzaileak. Eta orain Muñozek sartu du pasabidean baloia, bikain bultzatu dute Hernaniarrek, eta baita Mikel Perezen baloiarekin, aurrera joan zaio, aurrera hori zaio, eta zer ez dio utzi Sevillari aurrera egiten, baloi eskutan zeukaten arren, baina usartze bildua
Cajasol Zientzia zen alde. Ea ba, uzartze bildua, partida amaitzeko ja eskaz, minutu bat edo bi geratuko dira, Sevillar baloiaren jabe eskura zabalduz, eskuinera, jokaldia egin nahian, uzartze irekia, han errekaren aldean, partida amaitzeko gutxi, beraz zailtasunak izango ditu orain Sevilla agintzen, Samoarrarekin, orain Irlandarrarekin, ezkerrera zabalduko dute, hemen dira Fifita, hor da Hanham, eta berak egingo du Fifitaren pasa baliatuta, Hanhamek, azken ensegua. 23-41, Hanhamek ensegua. Joder, zergatik ematen du error. Hostia. Hortaz, 23-41, ezin ba gaur ere beste bat edo bigarren garaipena lortu Hernanik, eta sailkapeneko azken postuan jarraituko du. Eta jautziketa egiteko pres Thomas Hanham, Zelanda berritarra. Bi Zelanda berritar ditu Sevilla gaur behintzat, Fifita eta Hanham. Jaurtik eta ez ailegatu, hortaz 23 eta 41 geratuko da markagailua. Oraindik zelai erditik atera beharko du Hernanik. Baina ja gauzak oso erabakita Landare rugby zelaian. Jaurtik eta egingo duela ere, erditik sakea egingo duela egia. Muñoz uztartze erdiak, Santiago Muñozek. Primeran, Sevillarrak baloiaren jabetzan kasu honetan ere, goititikako baloia biken jaso dute, eta nik ez dakit, nio segurazki epaileak Leicester amaitutzat emango du. Eta urten aldaketatxo bat izan da gehigarrizko puntu hori dagokienez. Taldea irabazi egin behar du, eta irabazi ezkero, eta kontraria baino iruen saiko gehiago egin ezkero, orduan bai jasotzen da gehigarrizko puntua. Hernanik ez du punturik jaso, ez defentsakoa eta ez bestelakoa, eta
Zientzia Cajasolek ere, ez, Hernanik guztira, lau ensaio egin dituelako, eta Zientziasek guztira 6 ensaio egin dituelako. Tira, ezin 12. jardunaldian ere, norgehiagoka lortu, aurrekoan bai 11. baina 12. ez, eta gogora dezagun, zein diren 12. jardunaldiko norgehiagokak, hauexek hain zuzen ere. 13. jardunaldiko norgehiagokak, 12. gaur jokatzen ari da, eta 13. jardunaldiko norgehiagokak, Hernanik kanpora jo beharko du, Konputze Cisnerosen kontra jokatzeko. Eta hauek izango dira 13. jardunaldiko partidak 19an. Jesús Entre Pinares Samboiana, Independiente Bukolina Clinic, Burgoskoa, Ampo Ordizia Alcobendas, esan bezala Cisneros Hernani, Cajasol, Ciencias Cajasol El Salvador, eta Barça Barcelona, Bazko Rugby Club, Barça Rugby, Bazko Santanderko taldea hori izango da 13. jardunaldiko norgehiagoka. Beraz, Hernanik kanpo jokatzea dagokio, asteburu horretan, datorren asteburuan, 19an, eta hurrengo partida hemen Landaren, hain zuzen ere, urtarrilaren 25an larunbata. Hernanik Ampo Ordizia hartuko du etxean, beraz, denboraldiko 2. derbia. Ordizian emaitza zabala lortu zuen Ordiziak, eta Hernanik etxean jokatuko du Landareko hurrengo partida Ampo Ordiziaren kontra. Hamabosgarren jardunaldian ere, etxean jokatuko du Hernanik, Ampo Ordiziaren kontra jokatu ondoren, otsailaren 16an, Hernanik etxean hartuko du Santandergo Independiente taldea, eta 16. jardunaldian, etxean jokatuko du berriro Samboianaren kontra. Beraz, partida bat datorren asteburuan kanpo jokatu ondoren, gero etxean aukerak izango ditu